Donostiarra, hirugarrenetik Santurtzi, laugarrenetik etxekoak Lekitxarrak. Hasi da lehenengo txanda, kontutan izan 8 ontzi ditugula. Lehen txanda honetan, Bizkaia eta Gipuzkoako txapelketetan, hirugarren eta laugarren zelkatutako ontziak ditugu lanean. Santurtzi izan zen hirugarrena, Bizkaiko txapelketan, Kaiku eta Urdaibiren atzetik Itzultza laugarren. Gipuzkoako txapelketan, txapeldun Hondarribi, bigarren Zumaia, hirugarren Orio, laugarren Donostiarra, eta hemen Orio eta Donostiarra ditugu Gipuzkoaren ordezkariak. Eta gero, orezko txandan, arituko dira lurralde bakoitzeko bi onentsuenak eta lehen kaletik Kaiku, bigarrenetik Urdaibai, hirugarrenetik Zumaia, laugarrenetik Hondarribia. Hementxe dira oriotarrak, Agirre prestatzaile, patroilanetan Karrillo, eta aipatzekoa gaur bigarren ontziko, Orio B ontziko, 3 gizon sartu dituela Agirrek ontzian, besteak beste, Inigo Arruti txabola veteranoa, Baserri? Bai, aspaldikoa, bigarren ontzi hortan, pixka bat prestatzaile, arraunlari eta denetik egiten duna aspaldiko gizona, ez? Hemen Donostiarrak, Jose Ramon Mendizabalek prestatutako gizonak, patroilanetan Arkaiz Diaz, Torrekoa ontzi horretan, Orio hasiera honetan aurretik, lehen minutu terdi honetan, Oriok segundutxo bat Santurtzi eta Donostiri, eta Lekitxarrak etxekoak 2 segundora. Hementxe dira Donostiarrak, hauentzat test bat da, estropa dau, eta gainera, esan behar dugu, hemen atzo bertan, lanean jardundakoak direla, atzo K-ligako estropa da, izan genuen hemen, eta garaipena Portugaletek lortu zuen, Zierbena izan zen bigarren, gero hirugarren Zarautz, laugarren Lekitxarra, bosgarren Santurtzi, 6garren Deustu, 7garren Donostiarrak izan genituen. Gogoratu, horri buruzko erreportaia duzuela gero, ETB zaten 8 terditatik aurrera. Orain Euskadiko txapelketa hemen jokoan eta Santurtziaren tripulazioa da hau. Juan Mari Etxabe dugu kuadrilaren prestatzailea, gora bera hundiekin, demoraldi honetan eta momentuz K-ligan zelkapenean laugarren tokian Santurtzi, aurretik dira Portugalete eta Zierbena errenta ederrarekin, Portugaletek 70 puntu ditu, Zierbenak 5 gutxiago, 75, Lekitxarrak 59, Santurtzik 53, eta gogoratu lehen biek bakarrik izango dutela txartela playoffean aritzeko. Eta zamuluka hor ontziak ikusi duzu hor, Lekitxarren laugarren kale horretatik Josua Boitiz prestatzaile, patroilanetan Iñaki Goikotxea Xagua. Hori joren errenta 2 segundo Santurtziri, 4 segundu Lekitxarra eta Donostiarrari. Estropada hasi aurretik Josua Boitizekin egoteko aukera izan digu, eta estropada eremuari buruz galdetuta, berak esan digu, gaurko giroarekin, egokitu zaien kalea ez zuela nahi, eta begira, nondi joatea, tokatu zaien Lekitxarrei. Horentxe entzungo dugu, labur-labur Josu Aboitizek estropada atarian esandako hori. Bueno, alde batetik hori, denboraldi ja onarte behintzat, emaitza aldetik ondo, pasan astin irazen estropada, pena atzo errezen aurrin betiko hori hor dauko asignatua pendiente ez da, hor nervioso jartzen gara, ibili ginen punta-puntan estropada erdi, eta azkenerako indarra falta zirin da gelditzu ginen laugarren. Baina, gaurku behitu birdu gaur, eta, horra tanda irabaztere urten gau, bakiu kontrario gorrak gula, baina, horra bintzat errezen aurrin iak entzemu arantza hori. Josua Boitizen hitzak, hori jo momentuz estropadaren buruan da Santurtzi brankaz txukunari da horre usten, 2 segunduko tartetxo txikiarekin, Donostiarrak 5 eta Lekitxarrak 7 segundora. Bai, txanda zatituta pixka bat hori ez, diferentzia hundirik gabe bate bestearekiko, baina ja pixka bat bate bestie popak eakutziz, ikusten da hori jo horre
lehenengo kale horretatik oso ongi Brankaz, Santurtzire eusten 2 segundora eta Donostiarra 6ra, bat bestean artean 2 segundoko tartea bontzi baten diferentziakin eta leia, ikusiko da Ziabog eta nola moldatzen diren ontzi bakotxa eta etekin ateratzen dioten edo galduan ateratzen diren lan horretatik, Eta gero poparian, ea nolako lana egiten duten gaur arraunlari eta patroiek, momentuz Brankaz tarteak badaude, baina ez horren handiak, horiok ontzi bat, Santurtziri, Donostiarrak 4 segundora, urrutixiago, 4. kaletik etxekoak Lekitzarra. Bai, poparian olatu batzuk hartu eta hori zuzentzeko denbora tartea ez dago. Hasi dira hori jotarrak maniobra egiten. Bost eta 51 hori jotarrentzat. Santurtzi eta Donosti ere hortxe da parian. 4 segundora Santurtzi, Donostiarrak 6 segundora, orain Lekitzarrak 10 segundora. Bost eta 56 Santurtziarren denbora, Donostiarrentzat 5 minutu eta 57 segundu eta 5 minutu eta 52 segundo Lekitzarrentzat. Eta orain poparian hori jok 5 segunduko abantaila Santurtziri, Donostiarrak 6ra, Lekitzarrak 9ra, hor lehen olatuak balio du, maniobra osteko lehen kolpe horrek egundoko garrantzia du eta momentuz hori buruan, Santurtzi 4, Donostiarrak ere usten 4 segundura nahiko txukun, Lekitzarrak urrutiago 9 segundura. Gurekin dugu Santurtziko ordezkaria, José Luis Gutiérrez Ordorika. José Luis, arratsaldeon, buenas tardes. Bueno, un poco ya fuera de la vorágine de la liga, ¿con qué objetivo se presenta hoy la Soter? Bueno, hoy precisamente nos presentamos bastante animados, vista la regata de ayer en la que en 3 minutos entramos 4 trineras. Entonces a ver si hoy ese progreso que hemos visto que ha merecido Santurce, hoy lo vuelve a confirmar. Eso es, y hoy además sin el problema, sin el hándicap de los remeros propios y no propios. Exactamente, bien, aunque normalmente sacamos 7 y 7, o sea que hoy no hemos sacado más propios, sino sacamos los mismos que ayer, los mismos. Y ayer fue regata de liga, vamos. De lo que va de temporada, ¿qué valoración se puede hacer en Santurce? Es un poco agridulce. Empezamos un poco mal, parece que mejoramos, pero actualmente hemos tenido verdadera mala suerte. Pues muchas gracias, José Luis, y mucho ánimo. A ti, bon, gracias. Hasi gozoa bai, hori uste dut Santurtziarren demoraldia definitzeko hitz egokia dela. Eta hori jo poparian errenta zabaltzen ari da 8 segundo Santurtziri, Lekitzarrak 12ra, Donostiarrak une batez Santurtzirekin etorri dira eta orain begira zer gertatu den. Santurtzik aurrera 2. postu hartu Lekitzarrekin hor burukan eta Donostiak alderantziz atzera. Ez du asmatu. Ba, ikusten da Donostiarra 2. kale horretatik poparian ez dela ondo moldatzen ari, eta alderantziz lehenengo kaletik hori jok, nik uste dute Ziaboga oso polita egin dula, horre ilauntzia trabeskatuta zeon hortan olatu bat etorri da, Brankan eman dio eta ila olatuan eraginez segituan egin du buelta hori eman. Eta Lekitzarrak erne 4. postutik 2. etorri dira, Orio buruan 9 segundora Lekitzarra, 11 segundora Santurtzi, 18 segundora Donostiarrak itxasoko lana, benetan gogorra, zailtasunez beterikoa, baina ikusgarri.
ja benetan. Bai, lehenengo luzean helburua zen, luze arraun egitea, urik sarrezarin ontzian, azkenean kiloak direlakoz eta traba egiten dulakoz barruan, Eta guain barrurantzakoan, olatuen gainean aliketa denborik gehien egotea, Hor ikusten dugu Iñaki Goikoetxea, bere burua atzea eta aurrea, olatuan arabera, ontzia hobeki aldeik eta hobekiena kokatzen, olatuen gaine hortan, Lekitxarrak hortxe, Zorrotz poparian, Oriok orain badirudi olatu pare bat hartu eta berriz errenta zabaltzea lortu duela. Donostiarrak orain sufritzen, 20 segundo galduta. Bai, atzen geratzen daitea, eta alderantzi Santurtzi eta Lekitxarra Santurtzi hor borrokan denbora berdinean, Orain bigarren luzean ari gara, Lau luz egin behar dira, iruzia bogare bai, hemen GPS-aren irudi zehatzonekin ikusten dugu ontzi bakoitzaren norabidea. Eta oraindik indarrak jaso egin behar direla, oraindik estropada dira ez die iritsi, eta oraindik zer esan handia dago, Gogoratu gero, orezko txandan, baina azkenan guztien dute aukera txanda honetako ere bai, Ikurriña irabazteko, gero lehen kaletik Kaiku, bigarrenetik Bermeo, bai gaur Bermeoren izenarekin iskribatua baita, txapelketan egiten duten bezala, hirugarrenetik Zumaia, laugarrenetik Hondarribia izango da lanean. Orain Orio errenta du, baina 6 segundo bakarrik Lekitxarrei, Santurtzia 11, Donostiarrak 22, Poparian bikainari dira orain etxeko arraunlariak Lekitxarra. Hor dira Oriotarrak. Bai, 32 paladan Orio eta olatu harrapatzen denean. Arraun txiki hartuta jadanik aurrekoa. 28 da. Ea orain olatuarekin nola moldatzen diren, nahiko ongi. 10 eta 32. Oriotarren denbora lan erditan bigarren Ziaboga horretan. Lekitxarrek 6 segundu gehiago. Hirugarren Santurtzi. Eta Santurtzi Ziaboga asko sobeago, 10 segundura. Eta hemen dira orain Donostiarra. Eta Orioko treniruan, gaurkoan, Inigo Arrutiz gain, bi debutari ditugu. Julen Elizazu eta Mikel Mujika. Jon Mujika, aiaren anaia. Hor da ba. Oriok orain brankaz berriro Lekitxarrei 7 segundu. Santurtziri 10, Donostiarrak 27 segunduko atzerapenarekin. Lan erditan Oriok Lekitxarrari 6 segunduko abantaila, Santurtziri 10, Donostiarrari 25, eta orain brankaz berriz Orio tartetxoa zabaltzen ari da baserri. Bai, polik-polik hor lehenengo kale horretatik oso ondo moldatzen, eta pixka bat Ziaboga lehenago egite horrek ematen du indarra hori, eta eusten, Lekitxarra Santurtzerekiko diferentzia ateratzen ere bai, 2 segundokoa, horre bigarren luzean ila pilek bate-batea etorri dienez. Ziabogan ondoren, naiz eta Santurtzik Ziaboga hobesiago eman, Lekitxarrak brankaz hobeto moldatzen nahi dira, Hementxe daukagu Alberto Goitia, Donostiarren ordezkaria. Arratsaldeon, Alberto. Bueno, tercera regata este fin de semana, no sé con qué objetivos habéis venido a Lekeitio. Bueno, para nosotros ha sido un premio venir al Campeonato de Euskadi. Anduvimos muy bien en el Campeonato de Guipúzcoa y bueno, conseguimos dejar a traineras de ACT como son San Juan y San Pedro fuera de
por detrás nuestro y bueno, es un premio para los chavales, venimos a disfrutar del campeonato y a que hagan la mejor regata posible. Con la regata que estáis haciendo, ¿qué valoración os podéis hacer de momento? Bueno, me ha sorprendido un poquito porque yo creo que estábamos bien situados en la baliza de fuera, en la ciaboga de fuera, y ahora me ha sorprendido un poquito la vuelta porque generalmente nos envolvemos bien en la ola y quiero pensar que igual hemos pillado algo de agua porque me extraña un poquito la vuelta que ha hecho la trainera. En Donostia ya lleváis varios años, bueno, intentando consolidar el proyecto de la Donostiarra. Parece que os cuesta dar ese último paso para llegar en un principio, bueno, a la tanda de honor de la Liga RC, ¿verdad? Hombre, sí, lo cierto es que bueno, llevamos 2 años con este proyecto y bueno, todo tiene su cauce, su tiempo, hay que darle tiempo a las cosas, esto es deporte y bueno, y en Vizcaya ha habido un par de equipos que han tenido una inyección importante de dinero y que bueno, queramos que no, eso no juega a favor nuestro precisamente. Estamos quintos en la clasificación de la Liga, aspiramos a entrar todavía entre los 4 mejores, hay tiempo, no tenemos prisa, esto es un proyecto que la ciudad de Donosti tiene que creérselo y que poco a poco indudablemente vamos a conseguir lo que queremos, que es llegar arriba en la RC y poder optar algún día a la CT. ¿El equipo qué tal está de ánimo? Muy bien, sí, lo más importante que tenemos es precisamente los chavales que se encuentran, están siempre animados, hay buen ambiente dentro de la trainera y yo creo que eso es de agradecer, es una gozada ver cómo están en el vestuario. Pues eskerrik asko, Alberto, y a seguir trabajando. Zui. Orillo eta Lekitzarra tarteak mantentzen lan erditan ziabogan 6 segundo Oriok Lekitzarrei orain 6-6 baserri. Hor mantentzen, Biziti dira Lekitiokoak, Lekitzarra azken luzeari begira. Santurtzerekiko difentzi hori haunditzen, baina bi lehenengoak Orillo eta Lekitzarra mantentzen, 6-6 segundon barruan, ia bi luze oso osoak egiten ari dira, diferentzi berdin eginez, ez bateki igezi. Egitea lortzen du eta ez besteak harrapatzea. Josu Aboitizen hitzak ekarri barrituko gogora, atzoko estropadarekin egin pozik ez eta gaur presio gutxirekin zaleen aurrean estropada handi egiteko gogoarekin. Horrela izan ditugu gainera mutilak Arraun Elkarte ingurura hurbildu gara eta haiekin pixka solasean jardun gara eta benetan lasai, baina amorru horrekin, animo horrekin ikusi ditugu Lekitzarra gaur. Etxeko estropadan laugarren egin zuten, aurrekoan Donostin kokatu zenan lehenengo, eta sailkapenean 3. daude kokatuta, bi lehenengoak zituzten oso onak egin, laugarren egin zuten, eta Santurtzikoan 3. etorren ondorioz gor daude, 59 puntokin, 3. leku horretan sailkatuak, eta poliki gora egiteko naia horretan, esan berda, Lekitzarrak bertako mutilak erabiltzen ditula, Xantizumaran eta taldeak lan izugarri egiten nahi direla eta bera baino gorago dauden taldeak eta atzeo daudenak ere nik uste beste presupuesto batekin lan egiten dutela, ez? Orio 6-6 segundura ibili da, orain 8 Lekitzarra, Santurtzi 16, Donostiarrak 16. Eta balizara hurbiltzen ontziak 200 metro besterik ez. Eta urruti Donostia ikusten dugu orain begira pantailaren eskuinaldean agian ordezkariak esan bezala zerbait gertatu zaie bigarren luze horretan edo behar bada lehenengoaren bukaera hortan ura hartu edo ratipate brankaz eta orain hori larrutik ordaintzen ari dira. Ikusten ari gara estropada aurrea doan neurrian, denbora gehiago galtzen ari direla, hori ezinan, neke pixka bate izango da, eta agian bere ordezkari esan du bezala ur pixka bate balin badago barruan, horiek alperrikako kilua die horratzea eta aurrea barruan ibiltzen dituztenak, ez? Berehala ditugu, azken maniobra egiteko moduan hori jotarra. Hasi dira hortxe, orain.
Irotrainerotako errentarekin ekin diote azken ziabogari hori jotarrek. Pantailaren goikaldean duzue, baliza horian Lekitxarren ontzia. 16:24 hori jotarren denbora, 10 segundu gehiago Lekitxarrentzat. Hor da orain Santurtzi, 21 segundoko atzerapenarekin. Eta hemen txedatoz Donostiarra. Eta 16 segunduko atzerapena dute. 16:34 horiok, Lekitxarrek 16:45, Santurtzik 16:55, Donostiarrek 17:10. Eta orain burruka azken luzean Poparian Orio eta Lekitxoren artean. Papatean Oriok 9 segundoko errenta izan du, orain 7. Burruka ikusgarria izango da orain. Santurtzi 21 segundora urruti da, Donostiarrak 39 ere bai, eta Lekitxarrek badute aukera, nahi izan ezkero orain norabidea aldatzeko eta erne hurbiltzen ari dira eta, Oriok burua du, baina Lekitxarrak hurbil 4 segundora batxerri, estropa ederra izango da. Orain azken luze honetan ikusi behar duguna. Bai, polita azken luze hau Poparian oratu hori denez. Gain gaina Lekitxarra. Bai, horre ikusten. Laugarren kale horretatik oso ondo ari direla hartzen, itsasoan baldintze eta oso ondo moldatzen ari direla, eta parekotasun handia erakusten ari dira. Iñaki Goikotxeak daraman ontzia etekin ateratzen ari da bere olatu hiri. Segundutxo bat Oriok Lekitxarrei, eta Santurtzi 21, Donostiarrak 26. Gurekin dugu berriro ere Oriotarren ordezkaria Patxi Iribar. Patxi, hirugarren estropa da azteburu honetan, ez dakiz helbururekin edo zehazmorekin, torri zareten Lekitxarra. Bueno, ikusi duzu bezala beko jende bat sartu ditu, ikusteko pixkat, pentsate gozio pixkate bat dukatela han sartzeko, beste deskanto pixkat eman, esan duzu bezala 3 estropa da, bakizun non gauden beko zuluan, da fresko mantendu nahi ditu jendia, eta bueno, estropa polita bete deun, hortxe gaude Lekitxarrekin etxiko egin borrokan, eta aurri hartu ezko polita izango litzake. Demoraldiko helburua, dagoeneko garbia da, ezta? Hor zuluan zeuen burua ikusita. Bai, momentua mintza beste gauza bezatea eroke jaritzake. Askotan esan dugu bezala, hortik ganatea 2 utzi lehen bailen atzean, da hortik ganara lasaiago igual. Lasai gaude, baina beti atzik atatze beste lasaitasun bat ematen du. Albiste honak ere badira, izan ere gaur, bi debutari, treneroan. Bai, hori seinale hona da. Aurten 5 irodia beti kanen gurtikan, oain beste 2 gaur, eta hori seinalea bat horrela. Lo que pasa que denbora eman martzaio, eta bakitu, jende ibiliten da, eta jende asko da berria sartzeko, eta hori da. Eskerrik asko Patxi, eta sorte hon. Eskerrik asko. Hor dator Lekitxarren ontzia, estropadaren buru hartu dute orain Poparian azken luzean. Hori jo 3 segundora Santurtzi 20, Donostiarrak 29. Hori azken luzea Lekitxarrek orain artean eginikoa, Iñaki Goikotxea Xaguaren agindutara. Hori jo ez dago amore emateko,
ederra benetan hemen ikusten ari garen lana, hori orain Lekitzarren parean, orain dikan lana badute, Bai, metro morroan geratzen dago eta... Lareun metro! Eta leia horreztu estua, lehenengo ziabogan Eurillo Lekitziarrari 10 atera bali madizka, bigarrenian 6, hirugarrenian 10, pentsa azken luze horretan, Lekitzarra zelan egiten ari den, 3 eta 4 segundo aurretik ere ibili da, eta oain segundo bat atzetik, hortxe borrokan, eta azkeneko olatua horiek erabakiko dute. Bien arteko leia hori ez. Eta edo zer gerta ere, eguraldi aldaketaren bat edo, bere bizikoa da hemen, txanda irabaztea. Noski, hori jokartu du berriro burua, eta hor txari dira orain defendatu nahian 3-4 segundutako altxorra postere bai. Santurtzia amaseira zerbait errekuperaturi Santurtziarrak, Donostiarrak 29-ra. Hori jo kolatu harrapatu du. Ongi dator hori jo. Darte hartu dute berriro. Beste olatu bat ere bai, garbia orain hori jotarrentzat. Bai, honik uste dut hori jokoak eramango dutela hau, Hori jotarrentzat da olatu hau. Hartu du baitare olatua Xaguak, 8 segundura igo da hori otarren errenta. Xaguak lehenengo kaleara Iñaki Goikoetxea bideratu. Beste olatu bat hori jotarrentzat, olatu honekin barrura. Hor da hori jo. 9 segundoko abantailarekin. Ongi, azken olatu hauetan hori okia bazitu txanda. Ederra ikusi dugu. Santurtzi de gain gainera. Atletik aurrera Santurtzi ondo. Orain olatuarekin barruraino. Lekitzarrak bigarren 8 segundora. Oso ongi orain baitare Agirre Sarobere gutila Santurtziarrak. Horda, Etxabek prestatutako kuadrillak ere amaitu du estropada 15 segundora. Eta hemen Donostiarra datoz orain. Ederra bikaina ikusgarria izan da. Azken luze hau Baxerri. Oso polita, oso hori urduritasuna sortzeko modukoa, hori diferentziak pixka bat hemen zabaltzen jondi azken momentuan irtut jendetza guziak gozatzeko moduko puntu honetan, eta orain Donostiarrak amaitu dute 51 segunduko atzerapenarekin, bikaina estropada haundia ikusi dugu, eta genuen bai gozea, itxasoko leia, olatu artean ikusteko, eta ikusgarria izan da Oriok eta Lekeitiok eskaini digutena. Laurek egin dute lan handia, baina bien artekoa, Orio eta Lekitzarren artekoa, ederra benetan. Bai, horrek eman dio bizitasuna txanda honeri ez, esan Oriok 3 bat aldaketa egin ditula, baina hor barruan ze jende dagon ez. Eta nik uste dute txeko taldea Lekitzarrak izugarrizko lan egin dula ez. Estropada guzi atzetik joan, laugarren luze horretan gainea etorri aurre hartu ere bai, eta gero ja olatuetan nola moldatu horre Oriok irabazi du bien arteko leia hori ez, eta txanda dudari gabe 8 segundoko aldeakin irabazi du ez. Eta badespadan, hor dago, lehen Ibon Gaztainazpik ezan bezala, baterakin gerta daiteken, haizeak hemen ez du indar ikaragarria izan, 14ko ufada bat hartu dugunean momentuak, baina bataz bestekoa, txandan, harrigarria iruditzen zait, baina fede handia dut teknikarekin, eta 1,2ko abiadura markatzen duan momentu. Bai, beti esan dute ez, kanpoan gehiago jotzen dula, baina hemen hori lasaitasun momento badago, egi esan pixka gu gauden leku hauekin da babesa pixka badagola, baina leheno gehiago markatu du babesa berdinakin ere. Hori da. Bueno, hauxe da, gizonezkoen lehen txandak ekarri diguna, erreferentzia Oriok markaturikoa, 21 minutu eta 33 segundo, orain bigarren txandan
favoritoen garaia. Dator lehen kaletik Kaiko arituko da, bigarrenetik Bermeo, hirugarrenetik Zumaia, laugarrenetik Hondarribia.